Zu galderen bat bali badakazue, bueno, elkarte bat gizu zer den, ezta? Bai. Hori, sortu ginen 2017an. Ez dakizue gogatuko zuen edo bestela galdetu gurasoei. Garai hortan, orain bezala, baina mugimendu oso fuerte izan zen migrazioaren inguruan. Batez ere ekialde hurbilen hori gatazka, gerrak zeudelak eta jende asko ies egin zuen, normalean, hola gertatzen denez. Balin badago gerra toki batean edo gozea edo jendea jaten da bizi hobeago egin ezta? Orduan, garai hortan telebista guztietan agertu ziren irudiak oso gogorrak eta gainera handik gehienak Europako bideak zuten, baina arazo bat dago, erdian dago itsasoa. Orduan, jendeak igeri jakin gabe eta familia olako txalupa txikietan eta sartu zen itsasoan eta izen jende pilo bat. Orduan horrekin, gu pixkat begoren deialdiarekin, bego da bakizun mankomunitateko anizarteaneko zerbitzukoa. Eta, jaso genuen deia eta bildu ginen batzuk eta orduan sortu zen hori, sakanarrearena. Zer egiten dugu? Ez galtzeko, Eso, le.